Askorentzat moda uskeri bat da. Uskeri bat, mamiri gabeko gauza bat. Telebista saiotan adibidez, modaz hitz egin behar deanean, musika tipiko eta topikoak jartzen dira, bai. Hauxe adibidez. Topiko bat. Uskeria, mamiri gabeko zerbait, efimeroa, baita zera ere. Gaur ikasiko dugu zer den moda. Zer? Hau, moda izango ote da. Agian, auskalo, batek daki. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Maite Albez ongi etorri, zer moduz? Ongi, oso ondo. Zukaldatzeko presetori altzea. Zukaldatzeko bai, eta jateko be bai. Ondo moldatuko gea. Bueno, zer da zutzako moda? Moda? Jo, egia esaten modutut ez da erresa, esatia ze da moda, baina nietako da lenguaia. Osea, espresio modu bat, espresatzeko, bide bat, kanal bat. Eta esaten duenian moda beti pasau iteala? Bai, baina gero berriz itzultzen da. Egia da ez dala itzultzen eraberdinean, baina betik etorriten da, jun eta etorriten da. Beste ikutu batzukin, baina bueltan etortzen da, ez da? Bai. Bueno, eta hori, batzuk markatzen du, batzuk beti ez dakit, hor esateu, influentzia batzuk gehiago markatzen duela, ez da? Gizartia moduan, dana aldatzen doie. Orduan, lehen zan adibidez, kalietatik hartzen zian tendentzia edo joera horreik ez, eramaten ziren pasareletara eta pasarelak ziren markatzen zituztenak apurtxo bat joera horreik, baina gaur egun sare sozialak gehiago, serie eta telebistako edo filmak asko markatzen dabi tendentziak, eta gero apurtxo bat nabarmentzeko itxendien gauza ezberdin horreik joerak markatzen dituzte, ez da bakarrik pasarela bat. Ados. Bueno, nik hemen jarriet, behitu, gezurretazkoa da, baina gustatu zait, Eta horregun ambitzen jentek erabiltzeu, igual zulutxu egin berkoet. Igual gezurretazkoakin hasi eta geho gustatzen bazaizu zulu egin. Aukera bada. Aukera bada, ez da. Eta esan duzunez, kosinatzea torri zehala, eta hemen beti zozein behar deu, gaur bixigo ingo deu, Mallorcako erara, eta aldi berian, modak ingora eta bere bili. Ados? Primera. Bikain, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Maite, garatuko izuet pausuz pausu, nundi noa ebiliko gehan bixigo prestatzeko garaian. Bakizuegu kostalden, arrasaten ebai, hori parrilan sartuko nula zerituan ez da. Bai, gustora. Edo labian patatakin, baina gaur ingo du patatakin labian eta barazki mordo batekin ebai. Ingo deuna, hemen dazkau, zia zerbak, zerban ostuak erabiliko ditugu, lehen dabiz ingo deuna da, bai baratzuria eta tipulina goxatu lapikuan, bertan belarrak bota, gio botako deuna da, bai pinazik eta mazpasak, piperra utza, eta hori dana goxatuta gaunian, aberrontzian, behitu hemen dakatontzia. Eta ingo deuna da, lehen da bizi, hoi prestatu, eta patatake bai prejitu, erramu pixkatekin eta tipula pixkatekin. Ordu ingo deuna da, azpin patata jarri, gero arraiai gatza botako jau, gainen jarriko deu, eta hemen indeun barazki nasketa gainetikan jarriko jau. Behin hori jarrita dakaunian, tomatia ere mostuko dau, xerra batzuk, gainen jarriko xio, eta gero, zerban ostuakin, ingo deuna da, gainen jarri, papilote izango bazan bezala, eta labian bukatuko deu. Beitu, ez noko nentzun da inoiz. Eta horrekin goio tinda-kampaina bat izango bazan bezala, eta hor barruan bere paporekin da goxo-goxo geldituko da. Behin, indakadaunean, ingo deuna da, labetik atea, eta hor batzu jakin, ogilakin eta peresilakin aurren hori prejitu, geho peresilakin manjatuko deu, eta labetik atea, goiko zerbak endu, eta gainetik botako dio. Eta hori izango gaurko platera hortxe utziko deu, eta ez deu platera eratuko zeatikan, etxian olaxe iramango genulako, mai gainea. Ados? Bueno, eta hau esan da lanian jarri bihar gea. Beitu, nik adidez tipula eta baratzuria goxatuko ditut, eta zu patatak zuritu, eta panadera hola xerretan moztuko zu, bale? Oso ondo. Zuri gailua nahi dezu? Bale. Bitu ninaz
Labanakin? Bai, Ba, oso ondo. bitxu, bai. Eman labanakin. Etxean ez dugu bolako ikasik honekin. Hau moda da, Bai, ez naz, bitu. Egia esaten bautut, ez naz. Ez da moldatzen. Ez dut uste. Bueno, bai. Venga, ba, eman. Venga, nahi desuna. Aber guain berotzi zen eta holako bat erostezunen txako. Bai. Bueno, Maite, kontatu, bakit modan, ebiltze zehala bai jendiai laguntzen, ez dakit ze modutan laguntzen zehazki, bakit ematizula ekitaldik eta histori, baino... Bai, egia esan, esparru, eta berez... Desentetan ebiltze zehaz, hori da, modak esparru pila badazke. Alde batetik, formakuntza emoten dut, eta formakuntza ematen dut batez be, estilista berriak formatzen, eta irudia aholkularitzarako, irudia aholkulariak formatzen. Ados. Eta hori bai iten dut, bai Euskal Herrian, bai Madrilen asko iten dut, eta gero online. Ados. Eta egia esan, pila bat guztetan, jase, dozentzia da gauza bat, beti da nik gustau izan jatena, eta oso gustora iten dut. Beste esparru baten asko lantzen dutena da, artistekin, bideoklipak, agerraldiak, albuneko argazkiak, gero erabiltzen dituztenak errekurtso bezala adibidez, ez dakit nun daukot kontzertua, horreindako itxendien argazki sekziotarakota hor bebai egoten haze laguntzen. Osa, normalen artistekin dagoela iten dezu lana orduan, ez da? Bai, egia esan bai, eta gero bebai filmak edo kortuak iten dienian, bestuarixua eta adosten, laguntzen adostera, edo aholkatzen, edo estena ezberdinak irudikatzen batez be, ematen dago ezetz, baina adibidez. Eta niri atentzioa eman duz, zure kamiseta, bai, marraduna, egia da marra oso potolua dala, baina oso txikia balitz, moage efektua ingo leuke. Eta da bastante... Borroso antzia ikustea, ez da? Hori da, eta da bastante potentia, ez? Eta mezu potentia ematen dago, liso fango bazinake, izango zinake beste bat gehiago. Baina marraduna da zuria. Marinela ematen dugu, ez da, pixkat, ez da? Bueno, bai. Beste leku bat, asko iten duten alanda, moda kanaletan. Adibidez, aldizkariek niri erosten duztie hitza, esaten da modu bat, non nip fatena zen pasareletara askotan, eta pasareletan bilan ite ditut. Alde batetik laguntzen dut markei euren pasarelak prestatzera, euren bilduman koherentzia eta jarraituaz, bai laguntzen dut zieta apurtxo bat, puesta en estena dana, apurtxo bat bideratzen dut, eta bestalde batetikan, eurak daukien enbaixadore horreik laguntzen ditut markana jantzen. Zebetik front rowan beti dau jende garrantzitsua edo enbaixadoriak dienak. Eta bestalde batetik, medio ezberdinetan idatzi egiten dut, eta modan inguruan, eta askotan ez da saltzen nire izena, ze niri erositen duztie, beste baten izenian iteko. Hori da, normalki, eta hau ez da igual politikoki ondo esan da, baina normalki eukitzen da biebe bai, publireportaje batzuk ja adostuta orduan, segun zer idazten dozun, zure hitz horreik erabiltzen daubie, gero euren marketingakin lotzeko eta publikatzeko. Hori da, ez da justo nire hitz kompletua baia. Eta azkenian hor, guzuni moda guztota, hori guztuko lana da, ez da? Hori biltzia, eta bate itxukuntzen, da beste itxukuntzen, da... Asko aholkatu berrezu, jendiak ideia nahiko garbi eukitzeitu, edo herrita asko bota bihar dituzu? Danok, esnak izen ora bota, nire kontu lasai. danok daukogu betik zalantzak, eta neure lehena, neure buruakin, Osea, betik hartu, eta bestiendako beti daukot oso errez edo garbi, eta gero niretako ez, danok daukogu. Segatik ze gizarte honetan ematen da ez, baina lehenengoko irudiak asko esaten dau, bai? Bai, gehiagi batzutan bai, ez da? Eta askotan nastu itegeare bai, ez da? O igual, segun nola arrapatzen jozun bestiai, edo... Bai, egun baten amorrara zita arrapatzen izue, eta egun hortan ezautu izue, eta betu hau. Bai. Beti azarre da bil, baina igual ez da gala, ez da? Ez, bueno... Izakera aldetikan eta itxura aldetikan eba izatet, ez da? Hori da, baina niri adibidez zuk esan dozun galdera erantzuten, ez? Jendiak asko galdetzen dutzu. Bueno, batzutan galdetzen duztie, ze jantzikot honetarako, ze jantzikot aretarako, eta askotan esaten duten leleoko gauzetako bada, zein da zure mezua? Ja. Zen idozu esan? Ja. Eta horren ondoren da... Zu dirua ematea gun, eskatzea gun. Bai, ez da berdina. Ez da berdina. Ez da berdina. Edo, zelan zazeu? Poit zaz? Edo potente zatoz. Ja. Poit bazaz, batzutan oso ona da, kolore
bixi bat Argiak eman, jantzi, bixigarri jartzeko. hori da, adibidez, esaten da, ez? Horiak asko atakatzen dau sistema parasimpatikora, orduan zu konturatzeke, Vale. ja nervioso edo pixkete jartzen zu ja aktibo, orduan egoten bazara pot eta nahi badozu egon aktibo, ba jantzi adibidez hori bat, hori potentetxo bat. Eta hori adibidez, Hau holan ondo? bai, oso ondo, bai. ezin hobe, maite. Eta hori adibidez, zuk zeuk esaten dezuna, oza, ja hori jantzita kasunean gorputzaken nabarmendu diteu, zure autoestima aldatu itea? Hombre, faktore gehiago dare, Bai. baina bai, asko iten dau. Osea, adibidez, zelan zaz be bai, zein da zure mesua, zelan zaz, eta zelan aurkitzen zara, hau jasten bazara, oso garrantzitsua da, segatik ze, zuzare zare modukua, eta ezin zare fan disfrazauta hortiziar. Porque horre zaude komodo ere, Ez ezta? komodo. Eroso egon behartzea. Hori da. Zure esentzia galtzen baduzu, aio pela jo. Ja. Bai. Eta badakare bai, esan desun bezala, ba, zure lekutik ateatzen basea, baina igual nahi bazu gora etorri, ba igual ondo torte zaizu, ezta? Baina igual efekto kontrario itia dakare bai, ezta? Bai. Fijau zaitxez, Euskal Herrian ja gauzak aldatzen doiez, Eta segun ze herritan gehiago. Ni Mondraukoenaz, Bai. guk arrasatekoak esaten du Mondraukoenaz, Bai. ba Mondrauen, gehien ikusten dan koloria beltza da. Bai. Eta azten Nire bazara, gustatzen zaite gila esan, baina, bai, emateu hileta batea zoazela askotan, ezta? bai, edo larriko makarrasarela batzuk esaten dauie, edo beste batzuk esaten dauie, arazorik badaukotzu zuk autoridadiaz. Ja. Osea, jende asko be bai galdetzen da hori. Aber, daukoten, zenia asko usta jabeltza, eta asko jasten dute. Baina, psikologian asko konektatzen da adibidez autoridadiakin, edo misterioakin, bai. Kolore bakoitzak egitxa ezan konotazio oso ezberdina dazke, ez da berdina, osea, hemengoko gizartian, edo adibidez orienten. Claro. Osea, Baina horre bai askotan, zure nortatzu da baino esatezu, joe, askotan esateizu jendiak, ez da, jode, ze kolore horrek ze ondo emateizun, edo, Bai. jarrezu kamiseta lila eta oro, ze ondo ikuste zaizun, o batzu itxurila hobeto iteio. Baina, hobetoin horrek, ez dakit, bestientzako ite hobe, o zuretzako inbiar du hobe. behitxu, kontauko dutzut, teoria bat, eta hau irudia aholkularitzan, kolorimetria esplikatzen danean, erabiltzen da, bai? Azkenean, koloriak dauzke teoria pila bat, bai? Baina irudia aholkularitzan eramaten dan teoria da, eukitzen dau kontutan, pertsona bakoitzak daukon pigmentazioa. Orduan, koloria ze da? Koloria da, eguzki izpiak rebotatzen dauie gainazaletan, Eta bueltan etortzean, ez da? hori da, eta guk percepzio bat daukogu izpi horreina. Zuk ikusten dozun kolore berde hori, Bai. ez da nik ikuste duten kolore berde berdina. Eta gainera, ni daukot gaitasun bat ikusteko matize batzuk, eta zu daukotzuk beste gaitasun bat. Daltonikoak dianak, guandik eta zeago, ez da? Hori da, adibide oso garbia. Ze pasatzen da, zu daukotzu, orokorrian ikusita, hiru pigmentu. Batzuk horira faten die, karotenoak, diela horira jotzen dauienak, beltzera edo urdinera jotzen dauienak, melamina, ez? Bai. Melanina, eta hirugarrena da, gorrira jotzen dauena, dala hemoglobinak ematen duzkuna. Hiru pigmento horren balantzian arabera, zuk daukotzu kolore batzuk gehiago, beste batzuk baino. Orduan, eguzkizpiak rebotatzen dauienean nire azalian, irradiatzen dauie kolore batzuk matize batzukin, eta beste kolore batzuk beste matize batzukin. Zu jartzen badozu, esaten da, harmonia zuria, izaten bada hotzera doian bat, zu jartzen bazara kolore hotzekin, adibidez honek die kolore hotzak, zuri erreflejo horrek ingotzuna da harmonizau. Baina ez badie zure kolore berdinekuak, Kontrako ingo igual. bai, ez dozu ikusten harmonikoki. Esaten da, bizidunak betik faten garela harmonia bat topatzera. Bai formetan, bai koloretan. Ba, hori berez da, indauielako analisiak, Zen badakaun ikasteko guendikan, Hai, modani guendikan jarrin bihar naiz, jarrin bihar naiz. Botakotona, o? Bai, baitu, ingo dutena dare bai. Horrea, botako ditutola zanpatutako batzuk, martxan jarriko deu, eta bota, bertara, bai. Bai. Energia emango jo, guantxe, martxan dakau, barazkike martxan dazkau, eta jungo geana da, erreportai bat ikustea. Baitu, hemen hau, vuelta eta vuelta.
eta ingotena dare bai, zia zerbak bota bertara. Ingo eudeuna da, bitu, hauek gorde ingoitugu, gaurpenkak ez ditugu erabiliko, eta horiek ere ez, baina gorde ingoitugu, eta bihar urde aztuko eta gazta pixatekin, horre hosi, eta gero bata beste marrun jarri, eta errebosatu ingoitugu. Baina hori ez da gaurko lana izango, igual afaltzeko erabiliko ditugu. Bueno, egia esan, koloriak indarrazko dakaela. Koloriak indarrazko dakae, eta nik usteet, bai modan, eta bai sukaldaritza gure arluan ikusitare, bai. Azkenian plater bate kolore gehiago dakanian, eta ez da nian grisia, iluna, txaldutako zerbait. Honea etortzen dienean atzerritarrak, ikusteko txipiro jantinta, eta hola iteue. Baina, guri gozotasuna eta txipiro saboria, etortzen zaigu burura. Ez alda, hola. Gero, segun ze bizipen eukituzune, bai, igual, ez da? Betik markatzen dago asko, eta politikan adibidez, asko bideratzen da koloria horretarako. Ze koloria da golpe batez ikusten dozun gauzetariko bat, ez? Adibidez, bi urdinakin etortze jat, bi kasu oso nabarmenak. Lelena Pedro Sánchez, hasieran, bere mitindanetan erabiltzen zeban praka batzuk eta alkandora bat, denim, ez? Azkenian apurtxoa gertutasun hori irradiatzeko, baina urdinez. Eta gero kongresura paten zan traje urdinaz. Momentu aretan, etzazen traje urdinak kongresuan, baina urdina dau frogatuta, ondo erabilita, ematen dauela profesionaltasuna eta percepzioa oso positiboa dala. Ze pasau da? Poliki kongresuan hasi die traje urdin gehiago azaltzen. Eta ez daka indar berdina, no? Onja ez dauko indar berdina, baina lehen argazkian bera indarra zaukon. Ze bera zauen ezberdin. Eta berdin intzauen Trump. Trumpek hiltzanian hausia, aita santua. Bai. Lutoz fanbizara bere funeralera protokolua betetzeko. Lutoz, nahi dago eskatzen dotzue, kolore ilunak eramatia. Urdin iluna, dau konsiderauta lutoz fateko, baina berak intzeban gureta nizauelako protagonismo hori eta argazkitan bera saltzia, intzauen urdina argitu eta gainera satin hau, osea, brillua jarri zotzen telia zan brillantia zetako, begiratzen guztiak beretako izateko. Horre bai aholkatzen ebile zinean? Ez, baina hor badakize horratzetik dauz, bueno, aholkulari asko. Hori zuek asko, enteatzen zate, baina guk gehienak ez geha, enteatzen ezertaz, baina nahi gabe junit ezaizu igual, Bai. Irudipena. Bai, zu guzti dozu ez ez, baina bai. Nahi gabe influiru itzen daue, bai. Bueno, lagunak, hementxe, lehen dabiziko urratzak eman ditugu, patatak martxan dazkau, barazkike bai, eta ingo deuna da, lehen dabiziko erreportaia ikustea jungo geha. Zautzea goaz, Mazta tabernara, jatetxea, nahazuna ditu, baina earki jatea. Oazen bertara, ea ze prestatu iguen. Aupa Joseba, Gari naiz, gaur, zarautzen gaude, eta ongi etorri, Mazta tabernara. Mazta izena, erderaz mastil esan nahi du, eta barkua dakaten zutabe handi bat da, eta orduan itxasuan onduan gaudenez, eta marinel tradizio asko dagoenez, izen hori erabaki genuen. Hemen hirugazkide gea, Jaietani sukaldaria gea, eta gero Judit, sumierra eta salako arduraduna da. 2 urte honetan, gastronomia gida asko etorri dira, eta Michelin eta Makarfila adibidez, errekonozimendu eman digute. Guretzak horrek suposatzen du, gure lana pixka bat garrantzia ematea, ez? Karta labur batekin egiten dugu lan, sasoiko produktuekin eta ondoko baserriekin eta produktore txikiekin egiten dugu lan. Zarauzko aldezarrean gaude, eta orduan herriko jende asko etortzen da, eta gero batez ere udan atzerritar asko etortzen dira. Ezagutu gaituzue, eta orduan oain joango geha sasoiko produktuekin egindako errezeta batik geha. Gaurko sasoiko errezeta begiandila eta duxela da. Hasteko begiandila garbituko deu. Egalak alde batetik eta gero gorputzakin zatitu ingo deu. Orain begiandilan sasoian gaude, udan txipiroi txikia dira, eta orain udazkenian txipiroiak handiagoa dira eta begiandila esaten diote.
begi handia eta arrainak hemengo Getaiko barkuetatik hartzen ditugu. Duxela iteko, txalota zatituko dugu eta txampiñoia zatituko dugu. Zatituta dauztenian, gurinakin potxatu egingo dugu. Duxela, elaborazio frantses bat da, sofrito bat bezalakua da. Oso ondo potxatua dagoenean, txipiron jantinta botako diu. Ta pizka bat sukaldatu egingo dugu. Salda iteko, begiandian egalekin marka egingo dugu, eta gero txampiñoia bota, eta urakin beteko dugu. Errezeta hau, txipiroi pelaio batean oinarrituta dago. Gu hemen maztan sasoiko produktuekin asko sukaldatzen dugu, salda asko egiten ditugu, eta fonduak oso potenteak egiten ditugu. Bukatzeko, txipiroia salteatu ingo dugu, pixka bat. Hemendik handakagu txipiroian tintakin egindako duxela. Hemen daukagu txipiroian egalekin eta txampiñoakin egindako salda, saltxa, eta hemen txipiroia markatua. Txipiroia saltxan botako dugu, duxela platerran jarri, txipiroia eta saltxa gainetikan bota, eta badakagu gure begi handi eta duxela. Bueno, Joseba, hemen geratuko gara, Javi eta ni, plater hau dastatzen, bakizun gauden, maztan, zarautzen, eskerrik asko. Agur! Hau pabikote eta gora mazta. Egon altzea hortikan zautzen, tabernatxo hortan. Justo taberna horretan ez, baina... Pasatzen basea, animatu zeatikan, emate gue jaten, eharra begia handila prestatu ezuena, eta beste hainba gauza. Besarka da lagunak eta jarraitu hor, eurrian. Gugurian jarraitzeko, hemen inber deuna da bain, frutuak bota, geho piperra utza, eta hau izangoa gainetik jarriko jouna. Patatak ilea indaude, hau indau nian da, itezu sartu, eta behitu, ja heldu iteu, baina eroritea. Ez da eroritzean nian, ja indadazkau. Orduan laizte, bazkaten bengaine jartzeko, eta hoi prestatuko deu, laberatzeko. Inbiar deuna da, behitu, geho majaua inbiar deu, esan deuna ogillakin, baratzuria eta peresilakin, eta ingozuna da ogilla, pusketetan moztu eta lauki txikitan. Eta, behitu, hemen txekarriko ditugu gero ontziontan, eta labia, ja piztutak haunez, labia, o gero, arraia iteko, sartuko ditugu pusketa horiek barruan, eta gero ja majauko ditugu ja batzu jakin da, bale? Osondo. Aurrena xigortu ingo ditugu pixkat. Bale, hau alde batetik, bueno, bakite bai, enpresen irudi markak ibiltze zehala hor. Bai, baina oso garrantzitsua da. Nola iten dezu lan hori? Azkenean zaten da, direkzio kreatiboa, zuzendaritza kreatiboa. Zu imaginau zaitez, daukotzula, ez dakit, zure jatetxe bat. Bai. Daukotzu webgune bat eta daukotzu bebai sare sozialak. Danak eukitzia koherentzia, zure webgunea zelan daon jarrila irudia, azkenean komunikazioa da, eta zure sare sozialak argazkien koloria, tonalidadia, idazten dozun guztia, guzti horren estrategia bisuala, hori landu iten dut bebai. Zentzu bat eukitzea, eta gara jendea ikusten duen, bakit lan nundi datorren ikutxeko gara bera, ez da? Hori da, ze berez, izugarri guztia jat, eta berez, ninaz ingenieria, eta bebainaz estilista, eta indoten izan da, poliki-poliki fan estilismotik eta ikasten eta lan iten eta liluratzen nineu, eta pila bat guztau jat, marketinga. Orduan indoten izan da, nire ikasketak bebai bideratu marketing eta komunikaziora. Hora didez, nik ikusten, nik ez dakit, erropan eta holakotan, basutan galdu itenez, baina bai ikusten detenean motor bat berdia, baki Kawasaki, eta igual ikustezuko horrila eta Ducati bat, eta ikustezu urdina Yamaha, pixkat bakoitzak bere koloria daka, ez da? Hori da nortasun bizuala. Nortasun bizuala, bale. Ez dut nahi esatia markakola, baina ikuste dituzunean M bat eta gorri koloria eta edo lata bat gorri kolorez badakitzu zedan. Coca-Cola dala, hori zautzen dutena, badakau esatia ere, Hoixe, hori da nortasun bizuala, baina nortasun bizuala bebai izan laikez bakarrik kolorian, baita formetan edo komunikatzeko tono baten, bai.
Bai. Eta ez da berdina, eukitzen badozu, denda bat modan adibidez, niri hori gehien guzteta jatena da, modako denda bat, edo marka bat, non gainerazuk daukotzunean e-commerce-a, itendosuna da... E-commerce-a, zer da hori? Xopa, bai, eskaskotan. Eskaparatia? Ez, online iteko erosketak. Egia esan, batzutan, kostau itxat, euskeraz topatzia, ze azkenean ez daz, die hitz berriak. Orduan, eta formakuntza ematen denean, askotan hor daukot, egoten hori formakuntzak ematot euskeraz eta erderaz, baina egia esan, kostau itxat euskeraz emotia, ze ez da hitzak. Hitz berriak dia. Ordena horia, ordenagailua behan du etorri izan da, entzinago izango bazan, eukiko zuen beste hitzen bat, baina behan du etorritako hitzak, azkenian antzekuak dira, batzuk inventatzen ditu egarrak, Bai, baina askotan ez da oso naturala. Ez da, bate naturala izaten ez. Gauzia da, marka baten erosteko webgunean zu jartzen badituzu estrategikoki gauzak, salerosketa handiauak edo mugimendu gehiago dau. Errexaua da hori bideratzea, bai. Eta hori dana atzetik estrategia bada. Hor lan bada hori da, ez da? Eta hor harrapatu iteigo, ez da? Bai. Harrapatu iteigu zue. Bai, saiatzen gara. Eta gero eta gehiago harrapatzen bazu, gero eta obila, zehaz, ez da holako gauz egiten. Hori da. Azkenian, eta oin, erantzungo dut, berriz, zure lehengoko galdera. Ze da moda? Moda lenguai bada, eta egia da. Claro. Lenguai bada, berdina da. Eta gaina mundiala da, ez da? Komina tarten, esan desun bezala, herrialde bakoitza bere ikutua dazka, baina bada da lenguaia bat, baina hizkuntza bat, esango du nege, baina itzi gabekua, ez da? Bizuala, alegia. Bai. Osea, zenbat, niri izugarri guztetan jat, eseri leku batian, ez? Eta jende asko ikusten dut olan, begiratu jendiei, eta nik historiak formatzen ditut jendiak ze daukon jantzita, edo zelako ulia daukon, dana, itzen dut historiak, eta esateo, pertsona honek, adibidez, oinetakoek asko esaten dabe. Segun ze oinetako, badakitzu, dabiela korrika edo presaka, ze daukeko moduak, zapatilek ontxeia demokratizau indie desente, baina komodidadia topatzen dau, ez badi egoten oso garbiak, badakitzu, zikinkerian arabera nundi dabilen, edo... izaten badie bota batzuk eta daze lokatzaz baia zeike, osea, mila gauza. Bai, datuak ematizkizu, ez da? Izugarri. Bueno, hemen txein berdetena da, hemen piperra utza bota. Olako tamainan ondo? Bai. Edo txikiauak? Oso ondo, bai. Gero morteron sartuko dugu eta majatuko dugu batzu jakin, eta geldituko da arki. Vale. Bestalde behitu horre iruro, nahiko egual horriekin, Bai, nahiko, ingo dugu nadola zabaldu. Eta xigortzea sartuko ditugu. Eta zingozuna da hor dauden baratzuri horiek, irurak zuritu, eta laukitxotan ingo dugu, bale? Venga, zure kontu hau barrun sartuko dugu, bale? Oso ondo, eta hemen ere, betu hau igatza pixka botako jot, eta hasiko gea, hemen, montaia berezia egiten. Eta ikastaro hau guztiak, eta hierrak, eta historik, eta zematezu, bakarrik profesionalei marka hundiei, edo etxeko jendiei ere bai aldu apuntatu? Etxeko jendiei. Berez niz hartu nintzen hontan, nidotelako demokratizau esaten da molan, ez? Demokratizau moda, segatik. Moda askotan, ez jakintasunez, jendiak ez dau baloratzen zerbait erosterakuan. Gero eta gehiago jakin, gero eta gehiago baloratzen da. Hau da, euskal sorkuntza, moda inguruan izugarria da. Baina askotan ikusten dugu zerbait, jantzi bat, eta esaten dugu, segarezti dan, baina jakiten badozu atzeti daukon lan guztia. Ze mamidakan, nundi datorren, hori da, materiala, dana, zuretako ez da gareztia, azkenian gareztia da, zuk jartzen dotzezun etiketa bat, zehozer erostian, eta ordaintzen dozun dirua, justua edo ez da justua. Orduan, gerotak gehiago edukau jendiai, gerotak gehiago baloratuko dau, olako ogibideak, adibidez artizautza. Nik ikusi dut artizau batei, erregatatzen jendiak, prezioa, jakin barik atzetik zelan da hon. Orduan, hortara noia, gero eta gehiago erakutzi, gero eta hobeto lortuko dugu, nire ustez, gero eta gehiago baloratzia lanak. Eta ematen dut, klasiak batez be, jendiai, nei dauena profesionaltasun hori lortu, eta iten dutena da, nik jaso ditut klasiak, eta ikusten dut, ez dala emoten gauza asko, ematen da prezio disparatau batian, eta jende askok ez dauko aukera
hori gastatzeko eta aukera estudiatzeko. Orduan, horregatik emoten dut online edo zeinei, nahi dauen nahi, eta profesionaltasunera nahi baduzu bideratu zure ogibide bezala, hor bai itotela pixkat mentorizatu. Bai, ez da berdina, norbait esperientziakin erakuste dutzunean gauzak, edo hartu eta ez dozunian iten ezerrez, eta bueno, irakurri hau, eta ja badakitzu ez da berdina, ez da berdina. Eta gero... Eta klase horiek, nola bideratzen dituzu, adibidez, norbaiten nahi badu gaur hemen ikusten nahi dana, pixka modan pixak edo murgildu, pixka zurekin ikastaro batin, nola topaldu? Ez dakit, leku fizikoa dakazu, o gehien bat olakok sare sozialetatik edo internetetik dituzu, o nola kudeatzen dituzu? Nirekin kontaktuan jartzeko erresa da, nire webgunean, maitealbes.com, nire webgunean dauke formulario ezberdinak, eta ezberdina da, formakuntza online ingeike, formakuntza online bideratze ditut ja praktikamente RS plataformatik, bestela ematen ditut bebai tailerrak, adibidez kolorimetriako tailerrak oso habitualak die, eta honek ja espazio fisiko bat biadot. Batzutan ematen dut, eurak eskatzen duztien etxietan eta ze askotan izaten die... Hori da. Izaten die askotan despedidatan nahi dauiela, itia olako esperientzia bat euki eta elkartu itzen gara. Bigarrengo bat beba ingot? Bai, ezin hobe. Bigarrengo bate bai, hori olio pixkaten jarriko dugu, prejitu ingo dugu ere bai, eta gero ingo dugu esan dugun bezala, majatu ingo dugu, perexil hori, perexila, batzu ja, eta sigortzen daun ogiakin. Bale. Olio pixka batoko jotonea, eta hori prejitzen jarriko dugu suabe. Ez erratzia, garrantzio ez erratzia, ez da jarriko ona. Amargatu dituta. Eta itxendotenean, ez baut itxen hortxe, esangot, eskatzen duztien espaziotan, erabiltzen dut, nire izta da Amaia, berez, hortik hasi nintzen ni modan murgiltzen, bere akademian ematen dut, eta hor itxen dugu. Tailerra, ja gainera daukogu, ja dakigu, hau ona, horra, ja daukotan material asko, bai. Beitu azinen gotomate hauek, Bola, mautik hau mamilla, ona. Ostras. Ona. Hau, ula, gatza pixa gota hola xegan horreka, Beste puska bat bai moztuko jo, ni ustez 3 puskakin nahiko izango etela. Horrela, xe. Ai, ama, ze itxura, ze polita. Bueno, hau mentxe, hau hola xe, beste hau hemen mutxurrian, eta txiki jagoa bustanian. Earki goaz, honi gatza pixa gotako jot, eta ikusiko zue. Hau guain, labian. Hainbeste genero eukita gainean, gehiago kostatuko zailo barroa iristia berua. Orduan, 5 minutuan, 18 minutuan, listo eukiko dugu. Eta guain hau, esan duguna papillo bezala aiteko, ingo duguna da, hemen dikatzea estali, horrela, eta honekin, bestaldeitik honia ere bai. Vale. Eta, hola, naturalki, labea sartuko dugu, eta gero atatzen deunia majabori botako jo gainetikan, eta errezetain deuna. Bueno, bani jo honekin labia, betu hau, abertsi gortu zaizkigu momentu batian. Betu, 5 minutu ondia, eta bai, ni uste gehola birrintzeko nahiko ondo dazkaula. Ingo deuna, hau barrun sartu, eta bitarten beste erreportai bat ikustea jungo beha. Bale, Maite? Venga. Zehazki goaz, Amai estudioa, eta ikusiko zuen, aber gaurkoan zer daton. Beti badago, gure sukaldek, etxeko girok eta txukuntzen. Guain uste sukaldiak indatorrela. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, Amaia naiz, zautzen hauzte, Amai estudioko barne diseinatzaile naiz, eta gaur kontan itzengo deu, nola gure sukaldeko diseinuek dauken eragin handixe guk daukedeun, elikadurakin daukedeun harremanien. Sukaldi niretzako eta etxeko tokik importantenetako bat. Ze azkenien, dauken argiztapenak, dauken dekorazuk, o dauken antolaketik erain zuzen aukiko gure osasunik. Ze erain zuzen aukiko, nola jate deun eta zemateko gu daukedeun sukaldatzeko.
Askotan emateu, sukaldatzi gustatzezakoenak petu berdebela sukaldeko diseinu eta behesek hartzebela kexenak kontuten. Baina ez bazatzu gustatzen sukaldatzi eta pixket pereza hori emate bali maizu, zuretzako indida importantio da sukaldatzeko kontuten eukitzie argixe, materialak, diseinu aldetiken guztua jartiez, eoti toki bat apetezi itxizun eoti hor. Eta baitare etxeko danok ez, bat ikie eta tokixe agradabilizetik dano batea oteko. Eta hola, eta aukezun harremana sukaldekiko asko betukoa. Lehenengo puntu izango zen, girotzie sukaldia. Askotan oitute gaudezena da sukaldiek txurixek eta hotzak izetea. Eta hemen garrantzitsu da sukaldiek izetie toki bat apetetzen noa eotie eta denbori pasatzie. Orduan, kuadrotxo batzuk jartzie, kortine jartzie, usaxe pixket errespetatzie eta horrekin pixket gainin eotie. Olako gauzek baitare ingo bena da, sukaldie izeti toki bat danoi apetetzie unai eotie. Eta hortako diseinuek beti erain handi xeukiko. Bigarrengo puntue garrantzitsu izango da antolaketie. Eta ez naiz egitzekin bakarriken antolaketie txukuntasune o visualmente ez, gauze bere toki xeukitzit. Baina baita ere oso importanti izango da, toki libre bat eukitzi behintzet 30-80 zentimetrotakue untabla bat atea eta sukaldatzeko komodo izetie. Zehatzeni mile gauze moitzen hasi berdin badeu. Sukaldatzeko bakoitzien seguramente atzea emango horrek. Beste zati garrantzitsu bat izango beti argixe. Zehaztenien ez baldin badeu ikusten ondo zeigan sukaldatzen, betire gogori ez dugukiko. Orduan, argixe beti importantie ez atzetik etortzie, ni lanina ontokisek eta entzimerak ondo iluminaute dotie. Dakizten bezala kolorire garrantzia handixe matixo guk. Badakitala ere, gexenak sukalde txurixek o tono oso argixetan nahi zituztela. Nagozteko xotasun ezartzeko era errez bat beti izenkoa nada, egur pixket zartzi. Egurrek beti emateuko xotasun puntu hori eta sukaldien eoteko gogo eixo zartuko dugu beti. Baina ezin dugu aztu ez darez punto garrantzitsu, ergonomixe eta erosotasune. Azkenien, ni beti izango naiz kajoietan eukitzie gauzek aldeko ez. Zeatiken, zehatzen indana dauke dugu eskure eta gauzek post ez ditu batea ber, gauz batea heltzeko. Atzenin kajoi bat irikitze daunin, gauz bat hartze dugu eta bestetana moiu gabe zeiuleik edo sukaldatzen da horrek erreztasuna ondixe emango iu beti. Eta azkenekoz, ezin deuna ahaztu da sukaldi espazio sozial bat, ala. Azkenin sukaldia da tanok biltzeko eta tanok sukaldien guztua oteko toki bat, ez? Etxeko tanok parte hartzeko tokiat. Horratiken oso importanti izangoa dana, zirkulaixuk errespetatzie, alkarrez molestatzeko, sukaldien, eotien, nahiko toki, papazuek eta ondo pentsaute eotie. Hola, danok ongo geha guztua eta danok parte hartzeko aukeriukiko dugu. Bueno, Joseba, espero eta aholku txiki hauek balixu izetie, zuen sukaldiek, hobeto jarri, txukuno eta diseinu aldetiken, lortu alizeteko sukaldien eote horrek, gogo gexokitzeko eta horla elikadurekin daukedun harreman hori hobetzeko. Urrena, edongo gamen aholku gexotzako eta nahezuneako bakizun ondo ezen askoitik. Ezkerrik asko! Hau, Pamaia, eta egia esan, ze aholku errak eman dituzun. Ze garrantzitsua dan sukalde buelta bat ondo otia, sukalden guztua eta lasai ibitzeko, ez da? Beno, ezkerrik asko eta bakiturrenan zoze prestatu da kasula eta hemen nengo geha, ikasteko zai. Behitu batzu jauek, gorritu zaizkigu, olio zapore harradaka, atea ditugun hemen hogi xigortu hauekin majatuko deu, eta peresila ere bai bota berdio, bale, Maite? Osondo. Orduan, behitu, emango zut peresila, adidez hemen adarpare bat, oiru, eta ostokateako izkezu eskuakin. Zatikan gero bertara sartuko dut, eta bertan majatu ingoetan elkarrekin, bale? Ostotxokatea horrea, eta gero sustarra botako ditugu sakarrontzira. Osondo. Hau ingotena da, mingaina batekin harrapatu, eta bertan sartu. Bueno, eta indituzun lan guztietatik, zen izan daula bitxiena o berezilena o... Zaila izaten da, baina holan bitxiena esan dozunean, etorri jat bat burura, hemen Euskal Herrian ez gaz oso itxuta. Baina behin deitxu zuztien Madrildik, ze Madrilen asko indot lan, eta zan familia bat jazteko, semian jura de banderara juteko. Karo, eta guk ez dugu hemen oitxura hori, eta eurendako gatazka gehien sortzen sotzien pertsona familia barruan zan, arreba, zaukola 12 urte.
Eta, klaro, zu protokolua ikusten baduzu, familizara trajeze gizonezkoak, traje oskuro esaten dana, emakumezkoak traje hasta larrodi, bueno, tobillero esaten Ja, dondik, txorkatilletan jo, bai. hori da, eta ze pasatzen da, 12 urteko neskatila, jo, ezauela nahi jutia, traje bateaz ikusten zan gaizki. Eta, esan otzen, tranquil egon. Fangitzen El Corte Inglesera, eta esan otzen, guazen ikustera monuak. Ze monua sartzen da protokolo barruan, eta praka batzu, ze gaina bera bastante kirolaria zanta holan, eta bera nahi zauen fatia prakakin. Eta esaten otzen, prakakin fango zara. Pertsona batei bihartu hau jastera, beste batek esan dauelako, ejat guztiz zuzena iruditzen. Orduan hartu eta proposatu notzen mono bate jartzia, eta super gustora zauen eskatila, eta horrekin fanzan, eta oso guapa zauen. Bai. Ze ona. Bai. Eta, adibidez, hor, eskontzetan, dauden historioiek, txuriz, nola eskon berria jotean txuriz besterik ezin duela, o trajian gizonezkoan berdina ezin duela, hori nola ikusten dezu, adibidez, hori protokolo horiek ere mantendu behar dira, ez da? Betik esaten dut berdina, galdetu bikotia izenei dauen. Beti. Ze, zufaten zarenean eskontza batera, inbitazio batei erantzuna zabitxiten, ez? Orduan, erantzuna nabilemoten inbitazio bati, leleuko gauzia, galdetu bikotiai. Zelan nahi dozue, nabil pentsatzen holan jutia, ondo iruditzen jatzue, eta hor dau, inbitazio baten erantzuna errespetu ziteko. Ze, bikote bakoitza ezberdina da. Batzuk niri esan duztie, maite, etorren edozu moduan, tokaua ekartzen baduzu bebai, baina kontu zeuki, tokaua, protokolua, fatemazara kumplitzen, tokaua ezin dozuken du inoiz. Jateko bez. Eta gaur egun, sandalia danak, neskanak entzituela, takoiak eta sandalia jartzituela, zer uste zaizu hori? Bueno, oso ondo, ez? Egia da, esaten da askotan antes muerta que txentilla, edo, para lucirre que sufrir, ez nago horreaz, ez. Norbera, eroso gun behar du batek. Bai, eta eskontza bada, zehose ospatzeko eta ondo pasatzeko, eta listo. Eta badakit zure aizpak, zatik bere bikotia Markel esautzen detazko nekin obradoren lanen ibili izala. Hori bai dala bila, zukaldian. Bai. Berak egiten ditu erropak eskon berrientzako, ez da? Jarraitzen du horretan, eta zupekin elkarlanen askotan ibitzezea, ez da? Hori da. Berez, berekin hasi nintzen, moda munduan murgiltzen. Atzeko lanak laguntzen egoten nintzen, eta poliki-poliki hasi nintzen konturatzen asko gustata jatela hau, eta bueno, nire kompetentziak dauzketela, honetan abile izateko. Eta bai iten dau, emoten dau, iten dau, eskongaiak, bebai, eskongaien inbitauak bebai jasten ditu, eta gero dauko akademia bat modana. Eta hor bebai nizartzenaz formula horretan. Hoi, arrasaten bertan. Arrasaten bertan, hori da. Baina bai, adibidez, Amaiakin ikasi dut asko, eskontzen inguruan, patroian inguruan, zelan, hau askotan esaten da, ez, dekorazinoko jendiai. Dekoradore batek jakiten badau arkitekturan gauza asko, bere lana eramateko askoz be errexagoa ingo jako, ez? Hau berdina da, ni jakiten badot jantziak zelan josten dien, zelan egituratzen dien, eunak diferentziatzen baditut, errexagoa ingo jat, bai, eta batez behor ikusten da bildumetan, ez? Esate duztienia, maite, enbiozu proposamena bilduma honetarako, eta esate dut, wow, ze tela da, ze gramaje dauko, zelan dauko, hori ez, kaidia, zelan mugimentua, ze pasarela mugimentua da. Argazkiak estatikoa die, baina pasarela mugimentua da, eta hori oso garrantzitsua da. Eta ni Amaiakin ikasi dut izugarri, ze Amaia horretarako da makina bat. Txikila. Hori da. Gu 3 gara, eta gehiago ingotzute, tita baten. Lasai, moldatuko geni, uste honekin pixka gehiago botatzen baina, nahiko izango da. Bai, oso ondo, hola nahiko, omnea botako jau, pixkal lagunduko jo labanakin bota horretikan, eta hoi listo dakau. Ondo, eta Amaia, prestan da honea etortzeko, egunen baten etorri behar du, honea guri erakustea nola ititun bere jantzik eta bere histori kontatzeko. Esango zeu. Zaiozu Markelekin etortzeko hemen patinetien nola jarriko, jogora barandilan bat oseo zeiteko. Bueno, batxikia bebai dator, patinetan, bai. Zenba den bodaka txikiak? 2 urte eta erdi. 2 urte eta erdi. Artista izangoa, seguru, artista. Bai. Atorra mutila, jo, beraitakin topo inun, egunen baten hor, zantziri, Joseba, ni Markelen aita naiz, ai bala letxe, enun ezautzen beha. Eta, bueno, gora intzik emendik bai Markelei, gurasoei eta famili guztit jai. Eta txikitja gondik ez da ezautzen, aspaldi honitzen da behakin lanen, da ez dut ezautzen txikitja. Etortzen ba, irrikitan. Esan etortzeko eta emango jo.
Zehose, hemen karameluak eta daneti dazkau. Osea, que... bueno, igual txikitxo da karamelo bateko handik, Bueno, baina jakotzu, Arrapatuko, bai, arrapatuko. Bueno, hemen txe, inbiar diaun gauza bakarra da guain, bi osto hauek endu, arraia nola topatuko duen hemen, Ze ona. gauza garra indu gaurkoan bai. Hau, hemen txutziko deu, hemen hartuko deu goiara, eta gainati botako jo. Eta listo, hola xedakau, gaurko errezeta inda. Maite, azteko eta behin, mila eskerretortzegatik, Zuei. gurekin egotea, erakustea, eta errepikatu jendiai, nun aldun zuekin topoin, ikasten jarraitzeko, o modan murgiltzeko. Ba oso errez, nire webgunia, maitealbes.com, edo batez be Instagrametik erantzuten dut, ze Facebookera ezin nazartu. Así que Instagram bidez, topatu, maite.albes, eta mezua idatzi. Listo. Bueno, eskerrik asko, Zueri. placer bat, eta hemen gaurko bisigua Mallorcarko erara. Agur launak. Adio.